motx-motxi da bi hitzingo itego. Lehenengo aurkezpenak inaziez, nire ondunazket, alde batetik Eneko Etxeberria Azpeitiko alkatea, eskerrik asko etortzatik, eta Lezuloak kulturmaiko kidea, eta ni neure Intzagirretxe kulturmaiko kidi naiz. Iezkoa benduen amaikin iriki izan Zanaustin kulturgunien udalan da kulturmaien elkarlanan ondoren. Eta gaur, kulturgunie osauta zabaldu berri dugu. Gaurtik aurrean, kulturmaiek kudeako Zanaustinen zuzenen. Iriki izanetik, kultur espresio ugariren erakusle izen da. Astegunetan eta astebukaeratan izen diek eta diek. Egunez eta gauez, festatan ebai. Haur, gaztetxo, gazte eta helduentzako ekimenak egon die. Kultur disiplina askotaz gozatzeko aukerie izen dugu. Herriko taliek izen die parte hartzen, eta kanpo kuke izen ditugu bilen. Ondorioz, eskaintza plurala egon da hilabete hauetan, eta aurrean zinen, izaera horri heldu nahi diogu. Ekitaldi horietako argazkiek hor pantailatan izango dituzue ikusgai, eta baita gaurtik aurrea martxan jarrian zanagustinkulturgunea.net helbideenen. Segidan, Eneko Etxeberria alkati emango jogitzen, eta ondoren Alezika kulturmaiko kidiei. Ongi etorri danoi, baita nire partetik, udaletxin partetik, gu labur, bagizuen politikan, zitzen bezala, erabaki asko hartu behar dira, hortan ez da dut baik. Horien hartin, erabaki importantina izita beti, zein dan gure bidaietan lagunen. Norekin ibiliko egan kalin, norekin zinea pungo egan, tragoa zeregin hartzen duen, berriketan zeregin aritzean, lanin zenekin ibiltzegean, proiektu zenetan zenekin lantzitu. Guk bildun eta udaletxin oso argi dakeu. Gu herriko taldeekin ibiliko geha. Alden danetan. Erabakitek hartu ditugu. Askotan ez ditalan guztoku izango, baino herritarrai entzun da gero hartuko ditugu erabakitek. Lotzaiga hartuko ditugu erabakitek. Gu ez geha ibiliko alderdik egietan, alderdien ikamiketan, guk herritarrai sordio esfuerzo guztile. Delengo minitutik hortan nahi dira. Herritarrai behaiek gazken beharrai erantzuten. Eta erabakiek hartzen nahi ganez, eta esan deunez, erabaki oso garrantzitu dela zein dan gure bidai lagunak, proiektu ontanean erabaki bat hartu dugu, erabaki oso garrantzitu dugu, zein dan gure bidai lagunak. Eta bidai ontan, bila genezaken lagun honena. Azpetilen kultura mailan bila genezaken lagun honena. Kultur mailen eta kultur eragin. Gerrien, gauze asko indie kultura horren. Zuek, kultur maikuek, indituzu asko. Liburuk indien, bideoek, pelikula, musika, gauze asko indie. Askotan zentu gira oso arro, oso posgarri izen da, azpeitea sentitzia, azpeitea eragindako gozatzen. Horai arte bezala jarraitu zezuen. Kulturi maiusula zen. Kulturi herritik eta herrientzat. Horretako baliabidek amendazkitzua. Leku solagarri hau eta finantzatzeko tabernia. Zuen kudeaketa egokile izango dela, izango dela, ez dut duda egiten. Ze batez ere, zuekin konfiatzen dut. Konfiatzen dut, Xabier Aranbarrekin, Eixo Bilobelokikin, Olaz Pratekin, Kepa Urbietakin, Iñaki Bereziartuakin, Alex de Silvakin, eta nola ez, Aitor Bengoetxea eta Eneko Itxesnaurakin. Gu, zuekin gara. Zuei, gure konfiantza osue eta babesa ematen egin. Sortzen dien oztopo guztiek elkarrekin geldituko dut. Azpeitile, kultur erreferentzile izitik lortuko dut. Eskerrik asko, kultur maile osatzen dezuen denoi, eskerrik asko zuen lana eta esfuertzuatik, izen da ila hau, Azpeiti berrireko, Alderzar berrireko lehen harrike. Eskerrik asko.
arratsaldean. Hau, San Agustin kulturgune bada. Kultur proiektu bat. Hau, kultur mailak kudatuko duen kulturgunea da. Udalak eraikin honen gestiorako lehiaketa publikoa atera zuen, eta gu aurkeztu egin ginen, landutako proiektu batekin. Eta lehiaketan atera genuen. Gu, kultur mailak. Herriko kultur talde guztiek, 25, osatzen dute maila. Udal taldeak, kultur teknikariak eta norbanako batzuk ere badaude bertan. Nahi duenarentzat ere ateak zabali daude beti. Hauek dira San Agustin kulturgunearen baloreak. Izan bezala, Azpeitiko kultur mailak kudeatua izango da. Une oroko bilgunea. Eskaintza integrala edukiko du. Kultur programazioa eta estalaritza zerbitzua. Ahalmen ekonomikoaren bidez, kultur ahalmena lortu nahi baitu. Bertan lortzen ditugun balizko diru irabaziak kulturara bideratuko ditu. Gure oinarriak dinamikoa, parte hartzailea, zabala, herriko taldeen beste eragileen eta sortzaile berrian plaza izatea. Aiziaren eta euskararen gunea ere izango da gurea. Parte zaharra berritzen laguntzeko proiektua da. Beste eragile ekonomiko batzuekin elkarlanean ere arituko gara. Baita Soreazu Antzokiarekin sinergien optimizazioa bilatuko dugu. Kulturaren espazioa indartu eta zabaldu nahi dugu, herritarrekin, eragileekin eta udalarekin elkarlanean. Azpeitiko kultur mugimenduari gorputz sozial handiagoa eman nahi dugu. Adibidez, horregatik, gaur kultur mahaiko bazkidetza kanpainari ekingo diogu berrizen. Urtean, 10 euro besterik ez dira. Hor dituzue txartelak. Gaur egun, 250 bazkide gara, baina gehiago izateko gogoa ere. Den artean, horrelako proiektuak aurrera ateratzeko. Gaurkoa, San Agustin osatu honen hasiera besterik ez da. Eragile eta herritar denen laguntza beharko dugu aurrera ateratzeko. Eta gu, joango gara hau osatzen. Irailetik aurrera, mediateka eta jatetxe zerbitzuarekin. Hau zuen etxea da. Segi dezagun etxe hau edukiz betetzen. Eta zaindu dezagun denona delako. Hauzi izan da gaurko irekiere ekitaldia. 1000 esker etortzeagatik eta oin mokautxo bat duzuen. Hona egin.